al centro. Me da miedo venir solo. ¡Opa, Donosti! Bueno, hace pasada, hemen, kutxadan egotea. Bueno, lehenik eta behin eskerrak bendurrezko asteari, ona berriro ekartzeagatik. Eskerrak pelikula posible egin duten talderanari, bai aktore-aktoresak, ikusi duen zegoa da. Beti erabaten baititute mendira eta lokatzan eta kasunetan gauean lan egitera. Eta pelikula posible egin dute erakunde, telebista eta jende guztia. Mila esker bihurtuetzez. Ze, azkenan nik olako pelikulak gina baitu, esker da. Baina bereziki zuei, ze urte guzti hauetan lagundu egin hau zuen. Bidurrezko astera eta nezen guztietan, ni bultzatu egin hau zuen, hirugarren pelikula batetan arte. Beraz, mila esker bihurtuetzez. Berriro nato euskal mitologia egiten. Kasunetan bada euskal herriko leyenda ilunei eginiko omenaldi bat. ¡Spoiler! Eta gero bestale batetik, bakizue, inkisizioa jasafrenen bitartek sortu zituen gestur guzti horien imaginario danteskoen sorgin nakelarrek eta Spoiler! Eta, bueno, badakizuenez, oraindik badira inkisidorea. Lehen, esaten zuten mendietan sekta satanikoak zeudela, ez? Bazeuden, bai? Baina, orain ere, gesturretan baditugu inkisidoreak ere, boteretan, lehen sekta satanikoak bazeuden, orain dauzkagu ere, esaten dutenak, seirutako aurrak terroristak direla batzen eta tiro egiten duten. Inkisiodore batzuk gure gizartean. Bere ideiak kabernarioekin hona etortzen direla, pixkat gu astoratzera, ez? Azken bolan ikusi dugun moduan. Eta bestaldere, sareetan eta dauden beste sasi inkisiodore batzuk, esanez, que si tienes panza, que si emakumeak izan behar dut horrela, que si, bueno, holako moñekoak, ez? Eta niretzako pelikula jende honi ere egina, ez, zera batean. Guri gizartak askotan esaten digu bide bat jarretu behar dugula, argiaren bidea, zuzentasunaren bidea, baina askotan okeratu egin behar gara, ilunasunean sartu, gure beldurre aurre egin, eta baten aurkitu, ilargiaren argitan denak garela ederrak, eta askeak. Txapa gainagoarik ez imatea. Tienes que hablar todos. Estela saca, faltzeko denbora. Gauaren iluntasunean murgiltzea gonbidatzen zaituztet eskerrik asko. Gau ikusi, baina gero, beste behin ikusi, Repikatu minutan, no? Bere edición especial. El mundo está haciendo un anuncio. Es que me casi